sorturen legalizazioa eskuratu ondoren, osatu nahi dugun indar politiko berriaren sorrera prozesua nola egingo dugun azaltzea da agerraldi honen helburua. Izan ere, sortu marka, edo izena, eta estatutuak dira gaur egun indarrean ditugun euskarri bakarrak. Badakigu ezen gaur arte indar politiko legali gabe egon diren milaka eta milaka bertzale eta ezkertiarrentzat sorturen legalizazioa berri pozgarri izan dela. Batez ere, Euskal Herriak bizi duen aldaketarako une esperantzagarri honetan. Sorturen legalizazioak bideratu nahi den prozesu politiko demokratikoa indartzen duelako. Horrexegaitik, milaka eta milaka abertzale eta ezkertiar horiei dei egiten diegu gaurdanik sortzaile bihur daitezen. Hau da, sortu izena izango duen indar politiko berriaren sorreran hasieratik bertatik partaide eta sortzaile izan daitezen. Nolako indar politikoa? Nolako oinarri ideologikoak? Nolako hildo politikoa? Nolako komunikazioa? Guztia erabakitzeko dago. Eta guztiontzat baliagarria izango den tresna politikoa guztion artean sortu behar dugula uste dugu. Helburu horri begira, herriz herri eta auzoz auzo datozen asteotan sortzaile bihurtzeko fitxak banatuko ditugu. Abertzale eta ezkertiar guztiek indar politiko berriaren sorrerarekin bat egin dezaten eta partaide bihur daitezen. Gure web orrian, sortu.neten, ere horretarako aukera egongo da. Sorturen lehenengo kongresura eramango aituen eztabaida prozesua metodologia irekiaz, parte hartzaileaz eta sortzaileaz burutu nahi dugu. Ideien borroka izena eta funtsa eman nahi diogu fitxa bidezko eztabaida prozesu parte hartzaileari. Azken batean, horixe baita egin behar dugun ariketa. Indar politiko berriaren oinarri ideologikoak, hildo politikoa, antolaketa eredua eta komunikazio politika erabakitzea. Ideien borroka parte hartzailea bideratuz. Ideien borroka izeneko ariketa parte hartzaile hori bi fasetan banatu dugu. Lehenengo faseari, jadanik martxan dagoenari eta uda amaitu aurretik bukatuko denari, kontraste fasea deitu diogu. Horren helburua da fitxak prestatzea eztabaida egiteko. Preseski, oinarri ideologikoen, hildo politikoaren, antolaketa ereduaren eta komunikazio politikaren inguruan. Bigarren fasea, hauteskunde autonomikoak udazkenean burutzen ez badira, irailean bertan jarriko duguna. Martxan. Eratze fasea izango da. Hau da, herri eta auzo batzarren bidez prestatu diren lau gai horien inguruko fitxak eztabaidatzeko eta ideiak aukeratzeko unea izango da. Eta azkenean, sorturen barne ardura guztiak hauteskunde prozesuaren bidez hautatzeko unea. Lan guztia azaron burutu nahi genukeen lehenengo kongresuarekin bukatuko litzateke. Sorturi sorrera emanez. Eratze fasean, hau da, bigarren fasean, batzar irekietan parte har dezaketenak, nortzu dira. Sorturen lehenengo kongresuarekin amaituko den bigarren fase horretan, honako hauek parte hartu ahal izango dute. Batetik, zutik Euskal Herria izena duen hildo politikoarekin bat datorren pertsona orok, orain arte ezkerra abertzalekoa
izan ez bada ere, hain zuzen ere, jendarte zabalera iritsi nahi dugulako, indarrak metatuz, bai zarrak eta baita berriak ere. Eta bestetik, helburua sortu indar politiko berria sortzea eta indartzea dela onartzen duten pertsona guztiek. Urte hauetan, Ezkerra Abertzalean edo inguruan egituratu diren beste indar politikoetako kideek eta subjektu sozialetako kideek parte hart dezakete. Sindikalgintzakoek, euskalgintzakoek, internazionalismoan dihardutenek, feminismoa lantzen dutenek, gazteek, ingurumen gaietan borrokatzen direnek, Ezkerra Abertzaleko kideak sentitzen diren enean. Hori bai, bertan parte hartuko duten guztiek, maila pertsonalean egingo dute. Eta zer izango da lehenengo fasea? Lehenengo fasea, fitxen kontraste ariketa izango da. Parte hartzea, zer esan dezakegu? Sorturen eztabaida prozesua zuzentzeko osatu zen lantalde nagusiaz gain eta fitxen prestakuntzarako lau azpi lantaldeez gain, fitxen kontraste ariketa egiteko herrialdeko eta eskualdeko lantaldeak osatzea erabaki zen. Denetara, 28 eskualdetan aritu da jendea lanean. Guztira, 300 baldagunek parte hartu dute bertan. Zein da lehenengo ondorioa? Oro har, lehenengo kontraste ariketa egiteko fitxak erabili izana ontzat ematen da. Naiz eta kontrako iritzi gutxi batzu ere badauden. Parte hartze handia eta gogotsua gertatzen ari da. Martxan diren lantalde guztietan. Jendeak gogoz eutsi dio eztabaidari eta ekarpenak egiteari. Impresio orokorra da, gustura ari direla lanean. Askok, testuak poliki irakurrita eta ekarpenak idatzita ekarri dituzte. Zenbaitetan, bilerak luzatu eta gehitu egin dituzte, dena landu aldizateko.